fidatzekoak edo direla, eta bigarrena nolabait hizkuntzaren bektorea ere erabili duela, alegia bereiztu dela euskalduna eta euskara eztena, euskalduna eztena, ezta? Eta hori segurazko argazki egoki bat izateko guretzako oso garrantzitsua da. Jakinek hainbat gauza askotaz idatzi izan du bere urte luzeetan, ia 60 urtean, baina esan beharko bagenu ze gai tratatu duen, ez dakit gehien baino sakonen edo gehien kezkatu duena edo pozak edo tristurak eman dizkiona izan da kultura, ez da. Hori izan da Jakinek hasieratik nolabait buruan eduki duen gaia. Kultura, eta hain zuzen bere lehenengo aleetatik dagoeneko kultur jardunak deitzen zion Jakine aldizkariari, eta bere praktikan ere hori izan da bere helburua, ezta, euskara kultur bideetan jartzea esate zuten orduko Arantzazukoek, kultur bideetan alegia jakintzaren, modernitatearen eta kulturaren mundura ekartzea, eta kultura hori modernitateari eta hiritartasunari eta hiriari hobeto esan, eta nolabait etorkizunari eta bereziki komunitate bati lotzea, komunitate baten aldeko borroka zelako. Orain dela bi urte, Jakinek ere bi zenbaki atera zituen kulturaren bueltan, biak ere interesgarri, 2006 zen, Donostia hiriburu kulturala edo horren inguruko giro horren baitan, ba, heldu genion bi aldiz kulturari, lehena izan zen 2005-ko Durangoko azokan, 22 lagun eztabaidan jarri genituen, 3-4 egunez, eta hortik atera zen zenbaki bat. Eta, zenbakiaren tituloa, ziurrenik, tituloa bentzat, ona da, eta zerbait esaten du, ez? Eta da, kultura hitzarmen bila, bai? Eta nolabait, eztabaida haietatik ateratzen zen ideietako bat hori zen, ez? Estatu itun bat behartzuela kulturak nolabait, bere ekosistema horretan, bere ekosistema merkatu eta bere bizi iraute horretan aurrera egingo badu, ez da, nolabait esango dugu doitzea, politikak doitzea, merkatua doitzea, guzti hori. Eta handik urte bukarara beste zenbaki bat egin genuen 16an, eta honek ere tituluan nik uste dute polita duela, eta zen kultura autodeterminatuko balitz, Arkaitzkanok urte batzuk lehentxeago Jakinen idatzi zuen artikulu benetan on baten arira. Eta hemen ere nolabait kultura bere gaina izateko hizkuntzaren baitan oinarritua, ze harreman mota antolatu beharko genituzkeen administrazioa eta herrigintzako ekimenen artean, eta horren guztiaz aritu izan gara, ezta. Horrein honetan esan bezala zenbat gara, ikerketak esaten du 200.000-ko multzo bagarela euskal kultura sostengatzen dugunok, kontsumoari dagokionean edo bueltan gabiltzana, kontsumoa, seguraski 200.000 horietan sartzen dira ez bakarrik kontsumitzaileak, baizik produktuak sortu, editatu eta egiten dituzten guztiak, eta muina 40.000-ra mugatzen dela. Horrela esan da ez dirudi asko, ez da 40.000, hori da futbol zelai neurri estaineko bat betetzen dana. Baina hori dugu, eta honen notiziona da potentzialitatea gutxienez handia dagoela, ez dela hor bukatzen, baldin eta asmatzen badugu ze bidetatik jo, badagoela jendea bestaldean, badagoela nork hartuko duen, ez? Agian gertatzen da pixka bat hizkuntzarekin bezala, ez da, hizkuntza jakitea eta erabiltzea, eta hor gertatzen den arrakala horretan ikusten dugu hizkuntz diglosia dela elementuetako bat, eta kulturan ere ziurrenik horrelako zerbait gertatzen da. Kultura ezagutu, euskal sortutakoa ezagutu, eta gero hori konsumitu erabiltzea, hortartean dagoen fenomenoa diglosia kulturala dela. Naiz gehiago luzatuko, zemen beste batzuek hitz egin behar dute, badakizuen nola dan, gaurko dinamika Josu Amezagak, Siarekok egindako ikerketa hori beste datu batzuekin, eta bere urte luzeetako euskal kulturaren gainean, urte luzeetan egin ditu ikerketak, ingurune horrekin nolabait irakurketa berri bat edo egingo digu. Josu EHUko irakaslea da, Nortaldeko kidea eta soziologa ezaguna.
ondoren kafetxo bat hartuko dugu, eta gero mainguruan, ba, nolabait gaia plazaratuko dugu. Inigo Astiz, idazle eta kazetaria gidatuta, laukide egongo dira, Olatzosa alde batetik, Elkar argitaletxeko arduraduna, Josa Muñoz, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordea, eta bueno, idazle gidoilari zinemagile izana, edo segiko izaten, tartea izango duenean, Gorka Arrese, 28 urte, oker ez banago, Susa argitaletxeko editore, eta, bueno, baber eskutati pasadia euskal literaturako liburu bikain asko eta asko, eta eskarmentu handikoa eremu horretan jakina. Eta Arantxa Iturbe, idazlea eta kazetaria, beste hiru hamarkadatan bai, agian gehiago ez dakit, Euskadi Irratian, kulturari lotutako programa egunero egiten, eta nolabait leku privilegiatu batean begirada oso zabal bat guri eman alizateko euskal kulturak ze ibilbide egin duen edo non egon daitezken giltzarriak. Bueno, ba, hoxe izango da, eta enez gehiago luzatuko, beraz, Josu, nahi duzunean. Eskerrik asko, Lorea. Egunon, da, eskerrik asko, etorri zareten guztioi. Beldurra apur bat ematen du olako entzuleria ikusteak, ardura handia da, baina saiatuko gara zerbait partekatzen. Ezer baino lehenago eskarrak eman nahi dizkiet, konbidatu nautenei, Jakini eta Martin Ugalde parkeari. Eskerrak baita Elkarri eta Elkarren barruan Jomariri eta Ziadekori ere, eta Ziadeko barruan Anari, itzaldi hau prestatzeko eman diaten laguntzagatik. Batetik Ziadeko egindako lana bera pasatu zidaten, bestetik bestelako datu batzuk eta inkestan bueno, txostenean horren agertzen ez dienak ere pasatu dizkidate eta horri esker gauza batzuk prestatu izan ditut. Nire itzaldiaren helburua ez da, Loreak esan duen bezala, ez da Ziadeko egin duen txostena aurkeztea, hori Ziadeko berak egin beharko luke eta egin du, elkarren eskutik. Nik egingo duana da txosten horren gaineko neure irakurketa propioa partekatu eta horretarako emango ditut, bestelako jantziko dut, bestelako datu batzuekin, eta gogoeta batzuekin. Beti ere, izenburuak, nire itzalditxoaren izenburuak esaten duenaren hildotik, hau da, nik nahi nuke ulertu euskarazko kultur kontsumoa. Ulertu, noski, ez ulertze utxagatik, baizik eraldatu ahal izateko. Baina lehenik nahi dut ulertu zer ari den fusionatzen. Orduan, gehien batean godute lehenik eman dizkiguten datuen aurkezpena, eta datu horiek beste datu batzuen argitan aurkeztuko ditut, labur. Gero, saiatuko naiz nik egiten dudan analizia plazaratzen, maigaineratzen, eta azkenik ondorio batzuk ateratzen ere saiatuko naiz. 41 minutuko hitzaldia prestatu dela uste dut, espero dut hori baino luzeago ez izatea, eta gero izango dugu tartea, eztabaidatzeko eta solasteko. Bueno, ezer baino lehenago, pare bat komentario inkestari buruz, Ziadekoaren inkestari buruz. Ikerketa. Horban hau, nabarmendu nahi dut. Euskal kulturaz ari gara orokorrean, baina kasu honetan ari gara merkatu ikerketa bati buruz. Eta uste dut importanta dela hori kontuan hartzea. Kultura guztia ez dago merkatuan. Kultura guztia, kultur praktika guztiak ez dira merkatuari lotuta egiten. Asko bai, eta historikoki, gero garrantzi handiagoa du merkatuak kultur ohituretan eta kultur praktiketan. Baina dena ez dago hor. Orduan, akotatu egin behar dugu gure gogoeta. Beraz hori nahi nuke azpimarratu. Emaitza nagusiak komunikabidetan agertu dira eta ez dira asko azpimarratu beharrik. Batetik, euskaldunek gehiago konsumitzen dituztela erderazko produktuak euskarazkoa baino. Hori izan da behar bada gehien nabarmendu den datua.
Gero ja datu zehatzagoak ematitu inkestak. Eta bestetik, euskarazko produktuen presentzia txikia da oro har euskarazko kultur kontsumoan. Datu hori ere, pues nabarmendu da eta hori azpimarratzeren nator. Saiatuko naiz jokatzen irakurketa datuari buruzko zenbakia. Saiatuko naiz jokatzen gure testu inguruan, gure testu ingurua esan nahi dute Europako testu inguruan. Ideia bat edukitzearren. Bueno, grafika horretan jarri ditut Europako hainbat herrialdetan, ez dago Europako batasun osoa, Eurostateko datua dira, baina ez dira inkestak egin Europako estatu guztietan, ez dago Frantzia ez dago. Azkenengo 12 hilabetetan Europako estatu hoietan. Datua 2011-koa da, beraz, bueno, tentuz hartu beharrekoa. Eta grafikoan bertan txertatu dut Ego Euskal Herriko datua. Hau da, Ego Euskal Herria zenbat jendek irakurri duen libururik urte horretan, 2011-an. Kasu horretan datuak INE-tik, Espainiako Estatistika Institututik, atera ditut. Bueno, Ego Euskal Herria da marra urdina, noski. Orduan, lehenengo datu bat, pues Euskal Herrian irakurri egiten da. Konparatzen badugu gure burua beste herrialde, gure inguruko beste herrialde askorekin, irakurri egiten da. Ez gara gehien irakurtzen dutenak, baina irakurri egiten da. Orain konparatuko dugu hau Ziadeko eman digun datuarekin, alegia Ego Euskal Herrian zenbat irakurtzen den, kasu honetan Ziadekoren lanetik atera dut, nok irakurri den libururik azkenengo 6 hilabetetan. Beraz, datua txikiagoa da, besteak urte beteko epe hartzen duelako. Eta hemen daukagu datua. Lehenengo goiko marra urdina, hori da, INEren datua, hau da, Ego Euskal Herriko populazioaren 100 zenbatek irakurri duen libururik azkenengo 12 hilabetetan. Bigarren, goitik azita, bigarren marra urdina, ez dakit, segurazki ezkerreko etiketak ez dituz irakurriko, ez da? Neu kontatuko ditut orduan. Bueno, lehena Luxemburgo da, lehenengo marra Granatea Luxemburgo da. Bueno, bigarren marra urdina goitik azita beraz da, Ego Euskal Herrian populazioaren 100 zenbatek irakurri duen libururik azkenengo 6 hilabetetan. Konparatuz beste estatuetan zenbatek irakurri duten libururik 12 hilabetetan, pues bueno, datua ez da txarra, nahiko ona da. Eta hirugarren marra urdina da euskaldunek zenbat euskarazko liburu irakurri dituzten azkenengo 6 hilabetetan. Eta datua hor dago. Konparatiboki deigarria iruditu zait. Naiz eta euskaldunei buruz eta euskarazko irakurketari buruz aritu, iruditu zait datu interesgarria zela. Arazoa zein da. Arazoa da euskaldunen irakurketa ohitura konparatzen badugu euskeraz eta gaztelaniaz aldea oso handia dela. Eta nik uste hori dela inkestak mai gainean jarri duen arazoa. Irakurri egiten dugu, nahikotxo irakurtzen dugu konparatzen badugu Europako herrialdeekin, baina askoz gehiago irakurtzen dugu gaztelaniaz euskeraz baino. Hemen daude datu batzuk. Zutabe moreetan daukagu euskarazko irakurketa eta horietan daukagu erdarazko irakurketa. Euskaldunei buruzko datua dira. Noiz eta zein hizkuntzatan irakurri dute euskaldunek azken liburua. Beraz, lehenengo multzoan, azken hilabetean, nork irakurri duen azkenengo liburua eta zein hizkuntzetan, pues, nabarmena da gaztelaniaren aldeko joera. Gaztelaniaz, bueno, erdaraz, hobeto esan da Euskal Herri osoan dagoelako inkesta eginda, erdaraz irakurtzen da askoz gehiago. Hilabete bat eta zei bitartean, pues, antzera gertatzen da, hartzen baditugu zei hilabete osoak orduan berri zeren nabarmentzen da gaztelaniazko erdarazko barkatu irakurketa, eta sekula edo oso gutxitan libururik irakurri dutenen artean euskarazko liburuak dira gehien, hau da, euskaldun askok
oso gutxitan, euneko ia hirurogeik, oso gutxitan edo inoiz ere ez du euskarazko libururik irakurri. Gaztelaniaz ordea dezente gehiago irakurtzen da. Ordan arazoa hemen dago. Arazoa igual ez da hainbeste asko edo gutxi den, baizik konparazioa. Konparatzen badugu euskal nola egiten zaitearren euskaldunen irakurtzeko ohitura eta irakurtzeko ahalmena eta gero bi hizkuntzetan nola banatzen den, hor dago arazoa. Gure ahalmen eta gure ohitura hori ez dela bideratzen euskarazko irakurketara. Neurri handi batean erderazko irakurketara bideratzen da. Eta antzeko zerbait gertatzen da musikarekin. Musikarekin ikusten duguna da, jendeari galdetu ezkero zein den musika estilo estimatuena edo gustokoena, pues ikusten duguna da, konparatzen baditugu euskaldunen gustoak eta Euskal Herriko populazio osoaren gustoak, oro har, antzeko samarra dira, salbu euskal musikari dagokion datua, azkenengo datua. Alegia, kasu horretan, euskaldunek gustokoago dute euskal musika, Euskal Herriko populazioaren batez bestekoa baino. Beraz, musikan ere antzera gertatzen da. Euskaldunek musika gustokoa dugu, baina euskal musika ez da gehiegi irteten euskararen unibertsitatetik nolabait esatearren. Eta hau kuriosoa da, zeren eta kezkagarrian ikusi dut, zeren garai batean, 70ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, euskarazko musikak ez dakit hegemonia zuela esan ote daiteken, baina presentzia oso handia zeukan euskal gizartean. Ez daukat daturik, datu kuantitatiborik konparatzeko, baina hala da, historikoki ikusten da, 70ko euskal kantagintza berriak izan zuen presentzia ez soilik euskaldunen artean, baizik orokorrean euskal gizartean, edo 80ko hamarkadan euskal rockak, 80-90ko hamarkadan incluso, euskal rockak euskaraz kantatu zana, hasieran gaztelaniaz hasi gero euskaratu zana, horrek ere presentzia oso handia izan zuen euskal gizartean. Gaur egun ematen du euskal musika murrizten edo bere eremua murrizten ari ote den eta gelditzen ari ote den euskaldunen arteko ingurune batera. Hirugarren datu bat emango dute egoera argitzearen euskarazko komunikabide tradizionalen kontsumoari dagokiona. Kasu honetan datuak ez ditut atera ziarekoen inkestatik, baizik CIESetik. Zergatik, pues beste zehetasun bat emate digutelako. Oro har ziarekoen datuak eta CIESek urte urte ematen dizkigun datuak antzekoa dira. Ezberdintasuna da CIESek ego Euskal Herria aztertzen duela eta CIADECok Euskal Herri osoa. Beraz hemen iparraldeko datua galtzen dugu. Baina bueno, zer ikusten dugu? Ikusten duguna da euskaldunek, datu hauek euskaldunei buruzkoa dira, euskaldunek komunikabideak kontsumitzen dituzte, zutabe horietan daukazue egunero komunikabideren bat gutxienez kontsumitzen duena eta zutabe moreak adierazten du zenbatek konsumitze duten gutxienez euskarazko komunikabide bat egunero. Gutxienez bat, komunikabide tradizionalizari naiz. Beraz, edo egunkaria irakurtzen du, edo euskarazko irratiaren bat entzuten du, edo euskarazko telebistarik ikusten du. Prentsaz ari naizenean, ari naiz paperaz eta digitalaz. Biez ari naiz. Orduan, zer ikusten dugu? Oroar, euskaldunen, eta hemen euskalduna da euskara hitz egiteko gai dena, euskaldunen erdiak ere ez du konsumitzen egunero euskarazko komunikabiderik. Baina euskaldunen ehuneko 80-etik gora dira egunero komunikabideren bat konsumitzen dutenak. Beraz, gehiena, erderaz, kasu honetan gaztelaniaz, gehiena konsumitzen da. Hau da, panorama, bai, inkestak erakutsi diguna, eta bai, bestela. Zenbat gara? Hau da, hitzaldiaren, bueno, jardunaldi honen lehenengo galdera, zenbat gara? Eta loreak ere erantzun batzuk eman ditu orain. Bueno, zalantzaren bat badut galdera egokia ote den. Zeren, zenbat gara esate dugunean, zenbat gara nor? Loreak orain zehaztu du, zenbat gara euskarazko produktua konsumitzen ditugunak?
Bale, niri inkestaren, oparkatu, itzaliaren izenburua eman zidatenean, ez ziaten hori zehaztu, zenbat gara, ordan ez nekien oso ondo ezertaz ari ginen, baina edo zelan ere, zenbat gara argitzeko nik uste dut oso kontuan hartu behar dugula, azkenengo hamarkadetan izan ditugun aldaketak bereziki hizkuntzari dagokionez. Aldaketak oso handiak izan dira. Hemen daukazue bilakaera bat, euskaldunen kopuraren bilakaera. Datu hauek komunitate autonomokoak dira, soilik, zeren komunitate autonomoko datu zehatzak nahi nituen grafikoa hau egiteko, eta mugatu naiz komunitate autonomora. Euskaldunen kopurua bi urtetik gorako populazioko datua dira, euskaldunen kopurua asko hasi da azkenengo 30 urtean. 1986-tik 2016-ra. Asko igo da. Pasatu gara 500.000 euskaldun euskara hitz egiten dutenak, hitz egiteko gai direnak, 500.000 izatetik 900.000 izatera. Bi urtetik gorako populazioa ari honekin, zeren batzutan soziolinguistika inkesta erabiltzen da, eta horra 16 urtetik gorako populazioa hartzen da, horregatik zenbaki ere ez duteko bizitzen. Bueno, beraz, lehenengo emaitza, euskaldun kopurua asko igo da, ia bikoiztu egin da. Bigarren datua, hoietatik ia erdia gaur egun euskaldun berria dira. Hau da, zeren ze aldetatik igo da euskaldunen kopurua, euskaldun berrien aldetik, nabarmen. Igoera guztia izan da euskaldun berriena. Ikusten baduzue beko multzoa dira euskaldun zaharrak, horregatik ez ditu sartu Nafarroako datuak, zeren Nafarroan ama hizkuntza ez da galdetzen 1981 arte uste dut, horregatik kuadroa egiteko, grafikoa egiteko ez dut erabili, baina ikusten duguna da, ama hizkuntza euskara dutenen kopuru absolutua ez dela apenas igo azkenengo 30 urtean. Portzentualki bai, gero mintzatuko naiz honetaz, baina zenbaki absolutuetan ez. Orduan, irabazi direnak euskaldun berria dira. Hori da, gertatu den aldaketa handi bat. Eta aldaketa honen inplikazio buruz nahi nuke gogoeta apurtxo bat egin. Bueno, horretarako atzera jo dut. 1986-an Etxepetxek argitaratu zuen liburu bat, Un futuro para nuestro pasado, oso ondo etorri zitzaigun garai hartan, gertatzen ari zena ulertu alizateko, eta besteak beste Etxepetxek liburu hartan egiten du, hizkuntzen berreskurapenaren teorizazio bat, eta esaten du, hizkuntzaren jabetza bi bidetatik egin daiteke, bide naturala, bide kulturala. Bide naturalean, abia puntua erabilera da. Pertsona jaiotzen da, umeapean jaiotzen da, testu inguru hori linguistikoa ere bada, hizkuntza erabiltzen hasena, entzun egiten du, hitz egin egiten du, erabiliz hizkuntzaz jabetzen da, ezagutza dator. Eta ezagutzaren ostean hizkuntzarekiko kontzientzia dator eta hor motivazioa. Hori litzateke bide naturala edo goiko parkatu. Bai, eskumatik ezkerretara irakurrita goiko bidea litzateke. Aldiz, 86 da, Etxepetxek hau idazten duenean, euskalduntze eta alfabetatze mugimendua oso sendoa da garai hartan, okorrezpanago, igual Juanari gogoratuko ditu zenbakia, baina okorrezpanago garai hartan igual 40-50 bat ikasle egon zitezken EAEkan soilik euskara ikasten, oso importantea da, eta orduan Etxepetxek esaten du, bigarren bidean abia puntua motivazioa da. Motivazioa dago, nortasunari lotua gehien bat, garai hartan egin genuen inkesta bat EAEkan, eta euskara ikasi motivazio instrumentalaren gatik 16 bakarrik ikasten zuen, gainerako dana zen integratzailea, kulturala, identitarioa, eta bar. Orduan, abia puntu horretan, motivaziotik da abia puntua, eta motivazioak darama pertsona euskara ikastera, hizkuntzaz jabetzera, eta hortik erabiltzera. Eta azkenik zikloa itxi egiten da, alegia. Bide batetik abiatutakoak amaitzen du motivazioan eta motivazioak darama berriro ere gehiago ikastera eta gehiago erabiltzera, eta aldiz, beste bidetik abiatutakoak ere burutzen du ibilbide osoa. Bueno, hau, 86 da. Zer gertatu da orain? Orain hau gertatu da. Ikusten badugu gaur egungo euskaldun berriek, alegia lehen ikusi dugun goiko franja horrek, euskaldun berriek euskara non ikasi duten, aldeak nabarmena dira adinaren arabera. Gazteenen artean,
eta kasu honetan 16 urtetik gorakoak hartuko ditut. Datuak Deustuko Unibertsitateko ikerlari talde batek duela gutxi argitaratu duen liburu oso interesgarri batetik hartu badut. Gazteenen artean 80%-ak eskolan ikasi du euskara. Eta bigarren multzoan ere, hau da 27 urtera bitartekoak, hoiek ere gehienak, erdia baino gehiago, eskolan ikasi dute euskara. Aldiz, talde handienetan, nere kintan eta beste kinta batzuetan, euskara beste modu batean ikasi da. Ikasi da euskaltegian. Eta ja nagusienen artean kalean ikasi da, parkatu. Bai, ez dago beriztuta, bat ez bestekoa da azkenengoa, bai, parkatu. Bueno, orduan, euskaldun berri hoiek gehien bat gaur egun eskolako euskaldun berriak dira. Eta hau ere importantea da. Hau da, ez da soilik datu interesgarria euskaldun zar, euskaldun berri izatea, hori bada, baina bigarren datu bada euskaldun berri hori nondi datorren, eskolatik edo euskaltegitik. Zeratik da interesgarria, pues motivazioa aldatu egiten dalako. Orduan, hartzen badugu gaur egun txepetxen eskema, pues aldaketaren bat egin beharko genioke. Hori da txepetxen eskema azken batean euskaldun zarra, euskaldun zar eta berri kategoria hauek batzuek kolokan jartzen dituzte, nik izenak izen erreibindikatu egiten ditut, uste dut gauza batzuk ulertzeko baliogarria direla. Euskaldun zarra, lehen esan duan bezala, erabileratik abiatzen da, eta euskaldun berria motivaziotik abiatzen da. Bueno, nondik abiatzen da gaur egun euskara eskolan ikasi duen pertsona bat? Ezin da bere abia puntua. Eta orduan, zer gertatzen da? Pues abia puntu ezberdina dela. Hau da, motivaziotik abiatzen da, baina motivazio hori ez da norberarena. Gurasoen motivazioa da. Gurasoek erabakitze dute, ume hori, D eredura eskolaratzea. Eta, klaro, honek asko aldatzen du. Honek asko aldatzen du panorama. Eta, bestalde batetik, motivazio horrek eraman ditu gurasoak, ume hori, euskaran murgiltzera, beraz, umearentzat, umearen ikuspuntutik, abiapuntua erabilera da, eskolako erabilera. Orduan, diagrama aldatu egiten da nahikotxo. Eta orduan, honek implikazioak ditu. Hau maila individualean aztertzeko pentsatuta dago, eskema hau, baina maila sozialera pasatzen bagara implikazioak ere baditu. Eta ari naiz, beti ere, zenbat garen, galdera horri erantzun nahian. Nor gara? Zenbat gara jakiteko lehenengo, zenbat gara nor, edo nortzuk. Bueno, nik hiztun komunitatea ditzen duguna, ulertzen dut lau bektoreren kombinazio bezala. Batetik, erabileraren komunitatea dago, eta nolabait hemen jarraitu aldugu txepetxen eskema. Erabilera da abia puntua, historikoki herri batean hizkuntza bat egiten da, eta jendeak erabiliz ikasi egiten du. Beraz, erabileratik ezagutzara pasatzen gara, eta ezagutzatik, kasu honetan motivazioa barik ipini dut nortasuna. Hartzen da hizkuntzaren kontzientzia bat. Nik hizkuntza bat egiten dut, eta hortik eraikitzen dut nortasun bat. Eta hori gertatzen da lurralde batean. Salbuespenak salbuespen, lurralde bati lotuta agertzen da hori, toki konkreto batean gertatzen da historian zehar. Eta hor eratzen da hiztun komunitatea. Alegia, lau bektore horien arabera. Euskalduna da, historikoki, euskalduna da, euskara ikasi duena, euskaraz egiten duena, euskara euskaldun sentitzen dena eta lurralde konkretu batean bizi dena. Historikoki lau faktore horiek batera agertu izan dira. Baina orain gauzak aldatzen ari dira. Aldatzen ari dira eta asko gainera. Ezagutzaren arloan adibidez. Ezagutza neurtzen danean, inkezetan eta esaterako, pues, sarritan ibilbide hau egiten da. Ulertu egiten duzu, hitz egin egiten duzu, irakurri egiten duzu, idatzi egiten duzu, hau da maila progresibo batean. Suposatzen da, idazten duenak irakurtzen ere badakiela, beraz hitz egiten ere badakiela eta ulertu ere egiten duela. Hau da, hizkuntzaren ikasketa prozesu naturala. Baina gaur egun, topatzen dugu jendea, behar bada, irakurtzen hobeto ulertzen duena, entzundakoa entzuten baino. Ohitura faltagatik, lanagatik, eta abar. Eta topatzen dugu, beharra da, idazten hobeto dakien jendea, hitz egiten dakiena baino.
Zergatik, pues euskara ikas eskolan ikasi duelako idazketari oso lotua eta hortik kanpo ez duelako erabili. Ahoz oso gutxi erabili du, gehiago erabili du idatziz. Orduan, nola ikasketa prozesua jadanik ez den guztientzat ibilbide naturala txepetzen lehenengo ibilbidea, nola hori gertatzen ari den, pues orduan gero gaitasunak ere aldatu egiten dira. Eta orduan egoera aldatu egiten da. Erabilerari dagokionez ere nahiko eskema klasikoarekin ulertu izan da orain arte erabilera. Orduan pentsatzen zen hizkuntza normaldu batean hizkuntza lehenik da pentsamenduko hizkuntza, hizkuntza horretan hezia izan zara eta horretan pentsatzen duzu, gero hori etxeko hizkuntza ere bada, etxetik kalera goaz, kaleko hizkuntza bada edo izan daiteke edo jadanik kendu diote funtzio hori. Hortik eskolara pasatzen da, gero lantokira, administraziora eta segun ze hizkuntzetan pasatzen gara nazioartera eta bar eta bar. Hori da ibilbide nolabait logiko bat. Orduan komunitate esan dezagun natural batean pentsa genezake kalean egiten bada, etxean ere egiten dela eta pentsatu ere horretan egiten dela. Gaur egun hau oso aldatuta dago. Gaur egunik lankideak ditut unibertsitatean, lantokian euskaraz egiten dute, eskolak euskaraz ematen dituzte, bilerak euskaraz egiten ditugu, unibertsitatea utzi eta ez dute euskara batere egiten. Ez familian, ez etxean, ez pentsamenduan. Ez dute egiten. Lantokiko hizkuntza. Hori erreza da ulertzea euskaldun batentzat, euskaldun askori gertatu zaie hori gaztelaniarekin edo frantsesarekin. Orain euskararekin ere ari da gertatzen kasu askotan. Beraz, hor ere aldaketa handia dago. Nortasunaren aldetik ere aldaketa handiak daude. 30-40 bat urte pasa ditugu komunitate autonomoan eta Nafarroan adibidez sistema politiko batekin eta nik uste dut nortasun bikoitzaren fenomenoa, bikoitza edo anizkoitza zabaltzen ari dela. Behar bada beste momentu batzuetan kontrajarriak ziren nortasuna gaur egun eramangarriagoak dira. Eta hor da nortasuna gaur egun beste modu batean bizi da. Ez Euskal Herrian soilik, hau fenomeno globala da. Adibide bat, duela gutxi anbulategira joan nintzen, Algortan, itzordua eskatu behar nuen. Darduan, lehenengo hitza egin nion, angon eskari eta esan nion, euskalduna zara? Eta erantzun zidan. Hitzez hitz, erantzun zidan. Ez, baina euskaraz egiten dut. Eta danain genuen euskaraz. Baina beratzen euskalduna. Orduan, hor nortasun kontu badago. Ez zer den euskaldun izatea, zer den euskaldun sentitzea, eta bar, hori ere aldatuta dago. Eta azkenik, lurraldea ere aldatzen ari da, lurraldearen eta hizkuntzaren arteko harremana aldatzen ari da. Adibide bat jarriko dizuet, hemen Berriaren ondoan gaudenez, Berria egunkariarena. Hau da, euskararen ohiko mapa, oso bituta gaude onelako mapak ikusten. Euskaldunen dentsitatea herri-herri. Orduan, bueno, hor ikusten da, euskaran ondagoen kontzentratuago, eta bar, eta bar, iparraldeko datuak, eskualdeka daude hartuta ez herrika, ez daukago lako datu zehatzik. Euskararen ohiko mapa. Hau da, Berria egunkariaren salmentatasaren mapa. Alegia, 1000 euskalduneko zenbat ale saltzen dira. Berriak zenbat ale saltzen ditu 1000 euskalduneko. Ikusten duzuenez mapa oso ezberdina da. Orduan, Berria erosi eta Berria irakurri hori ere euskara erabiltzea da. Erabileraz da soilik aurrez aurre bi pertsonen artean gertatzen dana. Erabili, hizkuntza erabili, erabiltzen dugu modu askotan, da testu inguru askotan. Komunikabideen kontsumoa ere erabilpena da. Erabileraren mapa hau eta aurrekoak ez daukate zer ikusi larregi. Oso ezberdina da. Orduan, zer adierazten duenek? Adierazten duena da lurraldea eta hizkuntza ere harreman hori aldatzen ari dela asko. Orduan, honek guztiak narama beste diagrama honetara. Alegia, hizkuntz komunitatea aldatzen ari da. Zergatik, pues erabilera ezagutza nortasuna eta lurraldea bereizten ari direlako. Helen, nahiko modu konpaktoan, trinkoan lotuta zeudena gaur egun anitzagoa dira. Eta orduan, erabilera eta ezagutzaren artean ez dago horren besteko harremanik edo lehen zegoen abesaina handia, erabilera edo ezagutza eta lurralderen artean ez dago lehen zegoen harreman berbera, nortasuna eta erabilera, nortasuna eta ezagutzaren artean ere ez dago, eta abar. Orduan, nolabait, bektori horiek nire ustez ari dira aldentzen gaur egun. Eta hori, pues, batetik, askunde krisi baten sintoma izan daitek, eta nik uste dut badela, bada, baina bestetik asko zaindu beharreko kontu bada.
Zeren, bestela gertatuko zaigu, hiztun komunitatea izango dara, nahiz eta euskaldunen kopurua asko igo, hiztun komunitatearen volumena ez da handituko. Handituko dira aldeak, baina komunitatea ez. Ordan gure lana, nik uste dut izan behar dela, berriro ere borobil hauek elkarren ganatzea. Nik uste dut horri behar dugula ez hortze handia. Bueno, zergatik fijatu naiz euskararen hazkundean eta hazkundearen nolakotasunean eta euskaldun berrien fenomenoan. Pues, nahikotxo esplikatzen duelako euskarazko kulturkonsumoaren fenomenoa. Horra datu batzuk inkestatik ateratakoak. Jendeari inkesta galdetzen dio, bizitzaren zenbateko egiten duzu euskaraz? 0 eta 3 artean, 4 eta 6 artean, 7 eta 8 artean, 9 eta 10 artean. Zenbat eta ilunago, orduan eta bizitzaren atal gehiago egiten da euskaraz. Euskaldun zahar eta euskaldun berrien artean alde oso handia dago, inkestaren arabera. Oso handia. Euskaldun zaharren eren batek esaten du bizitzaren zatirik handiena, 9-10 artean, euskaraz egiten duela. Eta besteren batek esaten du, zati handia, 7-8 artean, euskaraz egiten duela. Euskaldun berrien artean aldiz, euskara asko egiten dutenak oso gutxi dira, eta euskara, bueno, nahikotxo egiten dutenak, gaztelania baino gehiago egiten dutenak, ez dira egizen eren batera. Aldiz, gutxiago egiten dutenak asko, asko dira. Hemen, datu bat azpimarratu behar da. Euskaldun berriak, inkestaren arabera, batez beste gazteagoa dira, euskaldun zaharra baino, lehen ikusi dugun, ibilbideagatik. Orduan, hori ez da ahaztu behar. Kulturkonsumoari buruz dagokionez, hemen datu batzuk. Ez dakit atzetik irakurtzen diren zenbakiak. Sentitzen dut, benetan, ez nuen kalkulatu. Parkatu behar didazue. Bueno, orduan irakorri ingo ditut. Euskaldun zahar eta euskaldun berrien arteko konparazioa dira. Lehenengo zutabean euskaldun zaharren konsumoa agertzen da, bigarren zutabean euskaldun berriena. Bueno, euskarazko prentza, euskarazko prentzaren konsumoa. Eurek irakurtzen dituzten, jendeak irakurtzen dituen bi egunkarien, lehenengo bi egunkarien artean, euskaldun zaharrek euskarazko prentza, euskaldun zaharren 28% aipatzen du euskarazko prentza, eta euskaldun berrien 10%. Beraz, alde handia dago. Azken urtean euskarazko libururik irakurri dute, aisialdi asko liburuak. 28% euskaldun zaharren artean, 27% euskaldun berrien artean. Azken urtean, lanari edo ikasketei lotutako libururik irakurri dute. 18% euskaldun zaharren artean, 24% euskaldun berrien artean. Bi lerro hauen artean aldea handia dago. Hau da, euskaldun berriek euskaraz irakurtzen dutenean, gehiago irakurtzen dute lanari edo ikasketari lotuta. Aldiz, euskaldun zaharrek euskaraz irakurtzen dutenean, gehiago irakurtzen dute aisialdiari lotuta. Hori da bien arteko, bi kolektibon arteko diferentzia. Hurrengo lerroa, euskaraz irakurtzeko ohitura. Euskaldun zaharrek esaten dute 37% esaten du, ohitura falta, parkatu, ohitura edo erraztasun falta. Euskaldun zaharren 37% esaten du badutela ohitura edo erraztasun falta, euskaldun berrien 42% esaten du ohitura edo erraztasun falta duela. Kuriosoa, kontuan hartzen badugu euskaldun berri asko eta asko eskolatik datozela. Beraz, horiek eduki beharko lukete ohitura eta erraztasuna handiagoa. Baina, ala adierazten dute. Hemen, importantea da datu bat, arrue txostenak ematen zuena. Gauza bada, objetiboki, erraztasuna edo ohitura ote duten, beste gauza bada, subjetiboki nola baloratzen den. Eta arrue txostenak adibidez oso datu kurioso esaten zuten. 11 urteko ume euskaldun berriek beren hizkuntza gaitasunaz egiten duten balorazioa, euskara gaitasunaz, eta 14 urteko ume euskaldun berri egite dutena oso ezberdina da. 11 urtekoek pentsatzen dute hobeto egite dutela 14 urtekoek baino. Objetiboki 14 urtekoek seguro hobeto egite dutela, baina percepzioa aldatu egin da. Orduan, euren percepzioa da gutxi txarto egiten dutela. 11 urterekin baino txartoa egite dutela. Beraz, percepzioa da segurazio hemen islatzen dana. Hurrengo lerroa euskal musika gustokoena dute euskaldun zaharren 105%, eta euskaldun berrien 107%.
Eta azkenik, euskarazko kontzertuetara joan dira euskaldun, azkenengo urtean, euskaldun sarren 148, aparkatu, ez dira joan, euskaldun sarren 148, eta joan dira, ez dira joan, parkatu, 149. Beraz, laburtuz, euskaldun sarren eta euskaldun berrien arteko kultur konsumo ohiturak oso ezberdina dira. Alde, nabarmenak daude, eta nik uste dut horrek arreta beharko lukeela. Bueno, badago hipotesi bat hizkuntza gutxituen inguruko teorizazioan, Finlandiatik dator, Tom Morin izeneko ikerlari batek proposatu zuen 2007an, eta da, ez naiz gai izan euskaraz ipintzeko, edo oso ingelez ez oso izen itxuzi ibiltzen zaite, euskaraz ere ez da politago arduan dagoen bezala ipini dut. Edo nik lortu duan abintzat. Strict preference condition. Eta hipotesi honek esaten duena da, hizkuntza gutxitu batean, baldintza antzekoetan, hizkuntza gutxituko hiztunak bere hizkuntzara jotzen du konsumoan. Nik baldin bada euskal bi telebista, gaztelaniaz bi telebista euskaraz, nik euskarazkoak aukeratuko ditut. Naiz eta elebiduna izan eta biak aukeratzeko modua eduki. Baina badago atxikimendu bat, segurazki afektiboa hizkuntza gutxituaren aldekoa. Segurazki honek esplikatzen du ere zergatik Txiardegi proposatu zuenean bere modelo matematikoa euskaldun batek elebidunen artean euskaraz egiteko zenbat probabilitate zeuzkan, gero datuak beti dira asko zen gehiago. Hau da, ez da dana matematika hutsa, motivazioare importantea da. Adibide bat, unibertsitatean, gure fakultatean, gizarte komunikazio zientzietan, konturatu ginen, ikasle euskaldunen porzentaje handi bat gaztelaniazko taldera matrikulatzen zala. Porzentaje handi bat esan nahi dut igual 140. Oso handia. Selektibitatea euskaraz egin, 175ak egiten du, eta gero, gure fakultatean, euskal herroan matrikulatzen ziren, 175, erdia gutxi gora bera. Eta horrean egin genituen lan batzuk, zergatik matrikulatzen dira euskal lerrotik datozen ikasleak erdal lerroan unibertsitatean. Erantzunetako bat, horrela, hau ere literala, nik ja euskaraz badakit. Nik euskara ja ikasi dut eskolan, ez dut behar. Orduan, orain nator, nire hizkuntzara, nire karrera egitera. Hau da, euskarari batzuek ematen dioten balioa da, ingelesari ematen diotena. Nik ja badaukat proficiency, badaukat efers, badaukat ez dakiz, lortu dut maila. Zer gehiago eskatu garri da zu, ez? Ja badakit, orain, banoa bestera. Eta gaztelaniara matrikulatzen dira. Orduan, hainbatentzat, euskarako dako bizipena dauka. Orduan, kasu honetan ere egongo da hizkuntzarekiko atxikimendu hori, nik zalantza egiten dut. Bestalde batetik, galdetu behar duguna da, ia kondizio hau betetzeko, baldintza hau betetzeko, betetzen den lehenengo puntua, alegia, antzeko baldintzetan, eskaintzaren antzeko baldintzak ote daude euskaraz eta gaztelaniaz. Beti galdetu izan dio nire buruari, ETB-ren kasuan, ETB bat eta ETB bik zuzendaritza berbera badute, eta ETB bi den ikusleen 160-175 euskara ulertzeko gai bada, eta behin kezek esaten dute, zergatik, euskara ulertzen duten horiek, zergatik aukeratzen dute ETB bi eta ETB bat. Zergatik batek du audientziaren 90% eta besteak 2%. Eta orduan, buratu zitzaien esperimentu bat egitea. Hartu dezagun ETB bateko programazioa eta eman dezagun ETB bin, ia zer gertatzen den. Noski, nien naiz ETB-ko programazioa arduraduna eta ezin izan nuen esperimentua guztiz burutu. Baina ordan egin nuen irudikatu, eta egin nuen programazioa hartu ETB batetik eta ipini ETB bira. Hau da emaitza. Ez dakit irakurtzen duzuen. Orain galdera da. Programazio honekin ETB bik lortuko luke orain daukan audientzia? Igoko luke asko gaur egun ETB batetik duenetik? ETB batek duenetik? Hau da, programazioa real bat, 2014ko egun batekoa, eh? Gaur egungoa ez da gehiegi aldatu, gutxienez igandetan. Orduan, hemen, ez da, zi erakurtzen, bueno, lehenengo programa da Tiger Spy in the Jungle. Biharrena da Kamara Oculta, La Hora del Norte, Deporte Rural, EITB Kultura, Nueva Vida, Camino de la Verdad, Santa Misa,
Tu Deportista, Liga Endesa, gaur egun, berdeak dira informatiboak, laranja dira kirolak. El Tiempo, Palabras y Palabras, Deporte Rural, Kantxa ETB, Fiesta de Goles, gaur egun, txiki-txikia. El Tiempo, Fiesta de Goles, en seis fotos, Pedro Mari Goikoetxea con José Mari Iriondo, Las Palabras de la Tribu. Hori da, igande honetako programazioa, 2014an. Orduan, honekin ETB-ik lortuko luke audientzia berbera? Pues nik uste hemen arazo ez dala hizkuntza, arazoa beste bada, edukia. Zalantzarik ez dute egiten. Beste kasu bat, honi lotuta, ia baldintza berberetan gauden ala ez. Nik ikaslei klasean eskatzen diet, exigitzen diet, novela hau irakurtzean, 1984, George Orwellena, pues, komunikabidei buruz mintzatzeko joko handia ematen delako. Eta duela inbat urte, argitaletxe batera jo nuen, eta zanien, haizu, urtero Euskal Taldeko eunikasleri exigitzen dien liburu hau irakurtzea. Igual baduzu merkatu bat, liburua euskaratu, argitaratu, eta aurrera ateratzeko. Eta egin zuten beren gogoeta eta esan ziaten, ados. Eta egin zuten euskarazko edizio txukun bat euskararanak argitaratu, hemen daukazue azala. Dauan ikaslei aurkeztu nien, begira, oraina euskaraz dago, egingo dugu debatea alako egunean, irakurtzazue, nik gomendatzen dut euskaraz irakurtzea, segeren gero debatea euskaraz egingo dugu, eta berrezgarriago izango da, eta bar, edartu, iritsi zen debate eguna, eta hainbatek eta hainbatek erdarazko balea maiganean, dauan galdetu nien boina, a ber, zeratik irakurri duzue, ba, erderaz, erantzuna, mitxu josu, erderazkoak balio du 6 euro eta erdi, eta euskarazkoak 20. Hola ze erantzun zeaten. Klaro, nire ikasleak ez dira militanteak, nire ikasleak ikasleak dira. Elebidunak dira. Bi hizkuntzetan aritzen dira eta bi hizkuntzetako gaitasuna daukate. Eta hori dira, euskaraz matrikulatu ziren ikasleak, ojo. Eta aukera hori egin zuten. Eta orduan, aurreko astean sartu nintzen megarendan, aber, ze presiotan dago gaur egun Orwell? Hau da presioa. Erderaz, topatu duan merkena 1985. Eta euskaraz topatu duan bakarrak 1960. Beraz, 1919 garestiago euskaraz, Orwell. Bueno, ulertu dezaket itzulpenak hizkuntza txiki baterako egin, edo hizkuntza handi baterako egin, pues gero kostua banatu egiten dela askoren edo gutxien artean. Hori ulertu dezaket. Orduan, oazen ikustera, beste itzulpenekin zer gertatzen den. Eta orduan, hartu nituen, literatura universalean, 2010-etik ona argitaratu diren 11 lan. 20 bat inguru uste dut argitaratu direla, euskarara itzulita, baina megadendan bakarrik 11 hauek topatu nituen euskaraz eta gaztelaniaz presioa konparatzeko. Batez beste euskarazko argitalpenak 120 garestiago. Ez da Orwellena bezain garesti, baina tira, badago aldea, badira, euro batzuk, eliburu bako izan, epare bat euro doaz. Hizkuntza batean edo bestean, ni irakurrea banaiz, eta biet hizkuntzetan moldatzen banaiz, zerk eramango nahi hizkuntza batea edo beste aukeratzera. Tarduan, berriro ere, pentsatu den, itzulpenarena izango da, klaro. Zer gertatzen da, euskaraz sortu eta gaztelaniara itzultzen diren liburuekin? Tarduan, egin duen beste eraginketa bat, tartu nituen, Azurmendi, Uribe, Tatxagaren lan batzuk, 1910 lan inguru. Gaztelaniaz, batez beste 1814 €, euskaraz, batez beste 1618, 100 garestiago. Euskaraz sortu eta gaztelaniara itzulitako liburuak dira. Orduan, hemen arazo badago. Hemen arazo badago, irakurleak ze hizkuntza aukeratuko du. Hizkuntza aukeratzeko irizpide asko ditu, baina bat presioa da. Inkesta neurtzen da hori, jendeak presioari ze garrantzia ematen dion, eta ez dion ematen. Klaro, honek ingo ez dut esan nahi euskal argitaletxeak forratzen ari direnik, ez dira forratzen ari, dano daki hori. Dano daki hori, hemen arazoa beste non bai dago. Baina arazo bada, objetiboki, hau arazo bada, orduan Morinek aipatzen duen baldintza hori, alegia hizkuntza gutxitukoak joko du gehiago bere hizkuntzara, zaila da hau betetzen. Bueno, apur bat harinago joango naiz, bestela pasatuko, demoraz pasatuko naiz.
A ber, ondorio batzuk ateratzen saiatuko naiz. Lehenengo ondorioa. Euskaldungoa aldatu egin da azken hamarkadetan. Kontzeptuek eta ideiek ez digute lehen bezala balio. Berrikusi egin behar ditugu kontzeptu eta ideia eta eskema asko. Aldaketa oso handia gertatzen ari delako. Euskaldun asko euskaraz guztiz sozializatu gabe daude. Lehengo euskaldun berriak. Euskaldun berriak eskola egiten du euskaraz. Gainerako dana ez. Eta sozializazioa ez da eskolan soilik egiten, gero mintzatuko naiz apur bat honetaz. Baina horretaz aparte, guztiz euskara sozializatu gabe dauden euskaldun horietaz aparte, badira oraindik euskaldun ez diren asko eta izango dira hurrengo urteetan euskaldun ez diren asko. Orduan, horiek ere euskara sozializatu beharra dago. Bigarren ondoria, hizkuntz komunitatea etengabe berreraiki behar da. Ezin dugu pentsatu termino estatikoetan, termino dinamikoetan pentsatu behar dugu. Hizkuntz komunitatea ez dago ziurtatuta. Herria ziurtatuta ez dagoen bezala. Batzutan pentsatzen dut guri ainarri zaharra izateak kalte egiten digula. Adierazten digulako milaka urtetan iraun badugu, beste milaka urtetan iraungo dugu. Ez, zuhaitzak ere oso zaharra direnean, azkenean hil egiten dira. Eta orduan, nik ezagit, herriei derrigorrez gertatu da zaien, baina gertatu al zaie. Orduan, hori herri hori etengabe elikatu behar da, eta hizkun komunitatea etengabe berrera eki behar da. Eta eskola ez da nahikoa horretarako. Hirugarrena, euskal kulturak oso sistema ahula du. Komentarioren bat egingo dute orain. Laugarrena, krisi kultural baten erdian gaude, eta bosgarrena, plan sendo baten beharra dugu. Labur-labur azalduko ditut hauetako batzuk. Bueno, hiztun komunitatea etengabe berrera eki behar da. Grafiko honetan dauzkagu hiru marra. Beko marra grisak adierazten du, ama hizkuntza ez euskara, ez gaztelania ez duen populazioaren ehunekoa. Igotzen ari da, gaur egun ehuneko lau edo dira, komunitate autonomoan jaio eta euren ama hizkuntza ez euskara ez gaztelania dena. Portzentaje txikia da konparatzen badugu beste herrialde aberats askorekin, baina azkenengo urteetan igotzen ari da. Bigarren marrak, marra moreak adierazten du ama hizkuntza euskara dutenen portzentajea. Portzentajeari ez dira absolutuak, lehen esan duan bezala, portzentualki igotzen ari da kopurua. Eta hirugarren marra da ama hizkuntza gaztelania dutenen portzentajea. Asko jaisten ari da. Datu portzentuala dira. Eta hemen begiratu da zaio beste faktore bat. Atzo bertan atera zuen Eustatek albiste bat eta oso kontuan hartzekoa da. Eta datua da demografia. Demografiak ez digu lagunduko. Horregatik esaten nuen eskola ez dala nahikoa izango. Eskola ez da nahikoa izango. Hau da gure piramide komunitate autonomoko, gure piramide demografiko negargarria. Ez zerotik hirurogeita hamabost urtera arte dagoen gizaldirik laburrena da hogeita bi urtekoena. Gehiago daude hirurogeita hamalau urtekoak hogeita bi urtekoa baino. Eta bigarrien gizaldi laburrena, atzo entzun nuen albisteagatik, urtebetekoena da. Beraz, urte askotara daukago hemen zuloa. Nik ezagit, zulo hau horrela mantenduko den edo zulo horiek bete beharko ditugun beste pertsona batzuekin. Baina, edozein kasutan, demografia eta eskola ez dira nahikoa izango euskal gizartea euskaraz sozializatzeko. Hemen dauzkagu ama hizkuntzaren banaketak, baina zenbaki absolutuetan. Eta zer ikusten dugu? Pues ikusten dugu euskarazko gazte jendea da. Bitik 19 urterako jendea, gazte jendea komunitate autonomoan. Zer ikusten dugu zenbaki absolutuetan? Euskara ama hizkuntza dutenen kopurua ez da asko hasi, gaztelania dutenena asko jaitsi da. Orduan aldaketa demografikoak eragin du kopurua txikiagoak izatea gazteena, asko be txikiagoak, eta euskaldunen artean portzentaje handiago izan denez gora egin du. Baina fijatzen bazarete gazteleraz ama hizkuntza dutenen kopuruak azkenengo 10 urtean zertxobait egin du gora. Behar bada hau gehiago aztertu beharko litzateke immigrazioari lotuta egon daiteke.
kasu honetan Latinoamerikatik etorritako immigrazioa, zeren gaztelaniari buruz ari naiz. Beraz, eskolarekin bakarrik ez dugu hau egingo. Herri honek behar du beste zerbait, eskola eszena, eta beste zerbait hori gaur egun nik uste dut kultura sistema egitura sendoak direla eta komunikabide sistema sendoak direla. Euskal kulturak oso sistema ahula du. Begiratzen badugu datu hau CSetik atera, eta dago hegoaldeko datua dira, eta egunero euskarazko komunikabideren bat konsumitzen dutenen portzentajea da euskaldunen artean. Lehen eman dut azkenengo datua 2017koa, hau ibilbide historikoa da, azkenengo 10 urtekoa. Ordan zer ikusten dugu? Ikusten duguna da azken 10 urtean ez dugula gora egin, incluso azkenengo 2 urtetan ez dakit ez ote dugun apur bat bera egin. Zergatik gertatzen da hau? Oso sistema ahula dugulako. Guretzat katarro bat izan daiteke fulminantea. Pertsona ahulak bezala, katarro batek eraman algaitu. Eta orduan, telebista, euskarazko telebista, audientzia apur bat behera egiten badu, marra honetan igerri egiten da. Berriak irakurle gutxi batzu galtzen baditu, marra honetan igerri egiten da. Gure sistema oso ahula da, oso. Eta orduan oso kontuan hartzeko datu bat da. Beste kontu bat, krisi kultural baten herrian gaude. Krisi kulturala, nik esango nuke, krisi globala dela, ez da Euskal Herrian gertatzen ari, mundu osoan gertatzen ari da. Eta herrialde asko jadanik hasi dira neurriak hartzen. Adibidez, etorkinei nazionalitatea emateko hizkuntza eskakizuna jartzea eta hizkuntza azterketa jartzea azkenengo 10 urtetan ikaragarri igo da Europako Batasunean. Azkenengo herrialdea hori onartzen Espainia izan zen 2015ean. Gaur egun Europako Batasuneko 27 estatutatik, 28 uste direla orain, bueno, ezagite erresuma batua kontatu behar den edo ez, 28etatik 3tan ez da eskatzen hizkuntza eskakizunen nazionalitatea lortzeko, gainerako guztietan bai. Hemen eztabaidatzen dugu ez dakizelako plaza publikoa ateratzeko euskara eskatu daitekeen edo ez. Herrialde guztietan Europan jadanik eskatze dute danerako hizkuntza, zeren ez badaukazu nazionalitatea, zin zara funtzionaria izan, ez daukazu boto eskubiderik eta bar. Orduan, herrialdeak ari dira, estatuak ari dira, bir nazionalizazio politika oso sendoak ezartzen. Zergatik ikusten dutelako nortasun eta kultur krisi ikaragarri handi bat. Eta hori maila globalean ari da gertatzen. Lehen sozializazioa aipatu dut. Zein dira sozializazioa agente nagusiak eta zer gertatzen ari da? Tradizionalki kontsideratu dira familia, eskola, lagunartea eta komunikabideak. Horiek izan dira pertsona sozializatzen dutenak. Hau da, pertsona berez gorputz bat jaiotzen den egunean bere amaren, ordu arte bere amaren atal bat izan dena jaio egiten da, baina hori oraindik gorputz bat baino ez da. Hori pertsona bihurtzen duena kultura batean sartuz, horiek dira sozializazio agenteak. Bueno, gaur egun agente berriak sortu dira, GAFA ipini dut, nolabait esatearen, Google, Amazon, Facebook, Apple, eta enparauak. Orduan, gaur egun sozializazioaren zati handi bat hoien bitartez burutzen da. Eta hori... Laste amaitzera noala esaten duenek. Bale, hori mundu osoan gertatzen ari den fenomeno bat da, eta gurean ere bai. Datu batzutan komeni da atzera begiratzea, eta oso atzera begiratu beharrik ez dago. Facebook, hola zabaldu, 2006an zabaldu zen. iPhone-a, lehenengo smartphone-a, 2007, 11 urte bete ditu. Hau ez da iPhone, Twitter, 2007koa da. Tableta, gaur egun ja, gainbera da torren tresna hori, 2010koa, WhatsApp, 2009koa. Netflix, Espainian sartu zen, duela urte bi. Eta jadanik etxeen 90% inguruan dago. Eta aldatzen ari da telebista ikusteko ohitura. Ikaragarria. Oso arin doaz aldaketak. Orduan, nik txikitan adibidez telebistan, eta telebista baldin bada sozializazioa jentea, nik txikitan ikusten duen telebista nork
determinatzen zuen zer ikusiko nuen telebista. Funtzean agente bik, estatuak, Frankok, eta gurasuek. Eurek esaten ziaten, hau bai, hau ez, orain pizten da, orain itzaltzen da. Gaur egungo gazteek ikusten duten telebista nork determinatzen du. Estatuak oso gutxi, estatuak galdu du kultur edukien gaineko kontrolaren zati handi bat, liberalizazioarekin, teknologiarekin, eta estatuak asko galdu du. Estatuak mugatu ditzake gauza batzu, baina asko ez, eskapatzen zaizkio. Gurasoek kontrolatzen dute edozein umek ikus ditzaken ikusentzunezko produktuak zein diren. Gurasoak ez gara enteratzen zer ikusten duten gure umek. Ez dakigu. Azteko ez dakigu zer ikusten duten, non, noiz ikusten duten. Ez da, ez dugula kontrolatzen, ezke ez dakigu. Eta hortik kultura sartzen da. Orduan, aldaketa hori oso handia da. Orduan, nik uste dut hartu behar dugula serioz, gai hau. Krisi kulturalua da, ez da, azkenengo urtetan pareatu dugun krisi ekonomikoa baino txikiagoa, ez da, eta horri eskua sartu behar diogu. Plan sendo baten beharra daukagu, honekin amaituko dut. Kulturak emango digu herri bezala izateko arrazoia. Tren batek ez digu emango, industriak ez digu emango, kulturak emango digu izateko arrazoia. Hori galtzen badugu, izango ditugu beste zera guztiak, baina ez gara izango. Beste zerbait izango da hemen geldituko dana. Zergatik dauzkagu industria planak eta ez kultura planak. Maila berekoak esan nahi du, planak badaude, baina ez maila berean. Zergatik, ematen zaio lehentasuna bati eta ez zaio besteari ematen. Egoera eta bereziki joerak hobeto ezagutu beharra daukagu. Informazio asko daukagu gaur egun, egia da, estadistikak, analisiak asko daude behar bada, ez zaigu hainbeste falta espezifikoki datu horiek sortzea, baizik dagoena, igual hobeto analizatu, hobeto partekatu, ez dakit. Baina hor, beharko genuke egoera hobeto ezagutu. Lehen esan bezala, gure sistema oso ahula da, neurri batean gaude gaizoa ubin dagoen bezala, hau da, ez da nahikoa tensioa hartzea hilabetean behin, ez tensioa hartu behar zaio goizean, eguardian eta gabean. Guk ere, gure kulturaren egoera testatu behar dugu etengabe. Horregatik esaten dut, egoeraren eta berezikilloeren ezagutza hobea behar dugula. Kultur eta komunikazio plan argi eta sendoa beharko da. Oraindik euskaraz gutxi edo batera sozializatuta daudenak, eta egongo direnak euskarazko kontsumora erakartzeko. Politika bat behar da, ez 40.000, 200.000 edo 600.000 euskaldunentzako kultura sustatzeko, baizik herri oso hau euskalduntzeko. Eta euskalduntzea ez da euskara irakastea, euskalduntzea da euskaraz sozializatzea. Horretarako beharko dugu. Eta plan horri, deitu aldiogu loreak esaten zuen bezala, hitzarmen nazionala, estatu ituna edo dena delakoa, plan hori egiteko beharko dira ezagutza, adostasuna, plangintza eta baliabideak. Euskal kulturarako baliabideak ezin dira egon aurrekontuen goraberen menpe. Ezin da gertatu krisi ekonomikoa datorrenean euskara sustatzeko dirua jaistea. Ezin da, hau ez da broma. Krisia nik gero eta larria gotza diotzen dut. Panorama ez da ona, ez Euskal Herrian, mundu osoan. Baina estatu fuertea gari badira euren kultura defendatzen, guk ze egitura daukagu gurea defendatzeko. Eta hor badaukagu arazo nik usut oso handi bat eta honekin kontzientzia hartu behar dugu. Eta honen bestez parkatu luzatu izana amaitzen dune itzaldia. Ez egiten hemen zeremonia maizu maiztari dagoen, abai. Bueno, ba, orain, tartetxo bat zabalduko dugu
Nahi izatera, 20 minutu ditugu, ba, norbaitek zerbait galdetu, iruzkindu, ekarpena egin, nahiko balu, ba, eskatu altxaskua eta eskarrik asko Josu, interesgarria. Saiatu ia ahalik eta jende gehienak hitz egin dezaken. Bueno, bitarten nik hitz egingo dut. Lehena izan naiz eskatzen eta. Oso interesgarria orokorki soziologiaren ikuspuntutik, nik hitz egin nahi dut psikolinguistikaren ikuspuntutik. Pentsatzen dudalako gure problema ez dela eleditasuna, elebiduntasuna baizik. Alegia, elebidunok zer nolako autua egiten dugun hizkuntza aldean praktikan. Eta hori esaten dut, zen urte asko dira, Quebecen egon nintzela alako ikerketa batean egiten, parte egiten, eta hor Quebecen oso garbi, hor sortu zen murgiltzen metodoa, gero Eusko Jaurlaritzak ona ekarri zuna, gaizki kopiatu zuna, por cierto. Baina antxe oso garbi zuten, unibertsitate frankofonoetan behintzat, unibertsitate anglofonokoek frantsesa jakin behar zutela, baina haiek ez zirela frantses kulturakoak. Adibidez, Magil Unibertsitatean, antxera nintzen, Magil Unibertsitatean ez zuten ingelesa eskatzen sartzeko, frantsesa jakin inbarra zeon eta azterketa inbarra zeon. Baina handikan ateatzen ziren den-den-denak berez egiten zituzten konsumo kulturalak bideratuta zuten ingelesean aldera. Honekin zer esan nahi dut, denek bazekiten, denak ziren elebidunak, asuntoa zan ordea zer nolako hizkuntza hautatu elebidunen artean bizi ahal izateko. Orduan, nik usteet gure buruan ere argitu ahal izateko, garbi daukagu hemen egoera elebidun batean bizitzen gehala, egoera diglosikoa esan digutele, leheno, baina soziolinguistikoki aztertzen dugu, egoera elebiduna da bi hizkuntza gaudenean, baina bakar batzuk jakin dezakete hizkuntza bakar bat, beste batzuek bi hizkuntzek, eta zen neurritan erabiltzen diren biek. Orduan, hori neurtu daiteke elebiduntasun indizeen arabera, eta ikerketa gaude, eta bueno, hemen ez dut ikusi, baina gainerakoa oso ondo iruditu zait, eta hori faltan somatu duenean nire motzean konpartitu nahi nuen ere bai, mi esker. Laburre, komentario bat, bai arrazoi, hemen psikolinguistika ere faltada, eta, bueno, nire ikuspe, begirada soziologikoa egin dut, ordan, bueno, pues eskertzen dut, hori ere nabarmentzea. Guzti dut, Zipristinen bat bai bota dudala, esan dudanean, nire ikasleak ez direla militanteak, ikasleak dira, eta gainera elebidunak, alde horretatik gehiotzen nuen. Baina maila horri ere begiratu behar zaio. Hau hemen gertatzen da, eta beste toki askotan, diasporetako komunikazioa sartzen dutenek, zer ikusten dute, Londresen bizi diren, turkiarrak, kurduarrak, arabiarrak, pakistandarrak, eta barra. Jendeak ikusten ditu horiek, eta zer ikusten ditu? Ikusten ditu pakistandar, kurduar, turkiar, eta barra. Eta imaginatzen dute, eurak bizi direla haien herrialdei lotuta. Baina pertsona horiek dira, beste autore batek esaten duen bezala, transkulturalak, alegia, bizi dira kultura batean, da bestean. Eta zeren arabera aukeratzen dute Aljazira ikustea edo BBC ikustea, aukeratzen dute, gusto, prezio, eskuragarritasun, da holako faktoreen arabera. Eta ez dago atzetik diskurso nazional, kultural, motibatzaile bat, ez askotan oso gauza primitiboa dira, horregatik nabarmentzen nuen ere liburen presioa bezalako aldagaiak eta azkenean banakoen jokaera hori nurri batean esplikatzen dutenek.
Beste inork? Bueno, egun honen eta eskerrik asko Josu azalpenagatik. Uztut arazoa dela ebitatzen duguna aspaldiko urteetan, plan sendo bat behar dugu, plan sendo baten beharra daukagu, horren barruan nortzuk sartzen garen, eta nortzuk eratzen garen kanpo, ez? Uztut, behingoagatik egin beharko genukela alegin bat, esfortzu bat, plan sendo hori noren artean eztabaidatu, bueno, proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatu behar dugun. Batzuk ari gara aspaldiko urteetan proposatzen edo irakurketa bat egiten, eta da gure kultur sistema da ekosistema bat, azten dena sortzailetik eta saleraino eta buelta egiten duena, ez? Etengabe. Eta hor bitartean daude antolatzaileak, herri mugimenduetakoak, erakunde publikoetakoak, pribatua, merkatua, industria osatzen dutenak ere bai, komunikabideak eta hezkuntza, ez? Arautua, zein ez arautua. Eta hori dala ekosistema, eta hor parte hartzen dugun eragileon artean eztabaidatu beharko dugula zer den estrategikoa euskal kulturarentzat, Euskal Herri osoan. Uste dut hori ebitatzen eta iruditzen zait eskuzabalik dagoela jente asko irakurketa hori konpartitzen duena, ez dut entzuten horren kontrako argudiorik, baina ez dugu egiten. Ez dugu egiten. Eta uste dut, adostasun batera helduta gaudela aspalditik, baina ez dugu egiten. Zergatik ez dugu egiten? Nitzako galdera potoloa hori da. Nork erabaki behar du zer dan estrategikoa euskal kulturarentzat? Batzuk esaten ari gara, eragile guztiok hartu behar dugula aparte. Inbertitu behar ditugula 6 urte, 2 legintzaldi, berdin dio, orain arte ez dugu egin, eta ez dugu lortu. Zergatik ez dugu inbertituko horretarako bakarrik, behar baldin baditugu 6 urte, ba 6 urte. Baina ebitatzen ari gara. Eta uste du jente asko dagoela beso zabalik eta lan egiteko prest. Eta egoeraren larriak ekarri gaitu ona, argi dago, ez da? Baina uste dut, hemendik eta holako foroetatik urten beharko genukela, adostuz, bai, jarri gaitezen martxan horretara. Ez da zuretzako galdera, eh? Bueno, nik ez soziologikotik, ez psikolinguistikotik, ekonomikotik edo, ekonomiko hasiera batean bintzat, ekonomiko izan diteken batetik, helduko nioke honi. Josuk esan dezu, azkenean ondorioetan, ze esfortzu handia, ze egoera larria eta ze esfortzu handia egin beharra dagoen honi buelta emateko. Eta kontua da, gu gerala, hemen esan dezagun nukleoan, bueno, gaur etorri gerano gera 50. Konsumitzaileon, kultur konsumitzaileon gunean edo 40.000. Eta bestela zabalago beste 40.000. Eta horti zabalduz bagoaz, gero eta gehiago gera Euskal Herritarrok, gero eta urrunago eta epelago gaude Euskara mundutik, kulturatik, konsumotik. Beraz, nola, naiz eta oso ondo pentsatu 6 urtean, hemen konbentzituenok, hau guztia egin behar dela, eta planik perfektuena egin, nola gero konbentzitu herri oso hau, 2 milioi, 3 milioi, horrek merezi duela, eta herri bezala iraunai badugu, hori dana egin behar dugula. Hori da zailena. Eta nik usteet, zakit, okurritu zait,
bolara hontan asko entzuten ari gera kontzertuaren aldeko defentsa esate baterako, kuponazoaren kontua gertatu zanean, Ciudadanosek aterazun, eta orduan EAJak aterazun zerbat, adierazpen bat, esanez, besteak beste, gu nortasun kultural berezi baduen herri bat gerala, eskubide historikoa dauzkagula, eta zehazki, espresuki, aipatzen zuen, eta euskara hizkuntza bat dugula, ez da? Eta orainago, legebiltzarreko zerontan, autogobernu ponentzian ere, hor aurkeztu da testu bat, gauza bera esaten dan, kultura nortasuna, eskubide historikoak, eta bar. Kontzertuaren oinarri, justifikazio, eustazpi bezala jartzen dira eskubide historikoak, eta tartean euskara ere. Bestaldetik, kontzertuaren alde badirudi hemen dano gaudela, alegia alderdiak, alderdi politikoak, enpresa buruak, noski, hemen funtzionatzeko nunbait horrek badauzka bentajak, sindikatuak, jubilatuak, herritarak oro har, ez da? Dano gaude kontzertuaren, eta gure, alegia, horrek bideratzen dulako, nolabait, bizikalitate hobea, edo, behintzat hori pentsatzen dugu, edo hori oso zabaldua dago danon artean. Beraz, nik usteet, hemen transmititu beharra dagola, sistema honi, alegia, gutxienez kontzertu, sistema honi, eustekotan, eustazpi hori horrek indartzu jarretu behar dula. Eta eustazpi horretan, arrakalak, azpijanak, zerak, geure desidiaz, o geure gogo faltaz, edo dana dalakoagatik, edo erasuen gatik, edo dana dalakoagatik, hor, pitzatuak eta sortzen badira, eta indarra galtzen badugu, eta tartean euskara, ikusten dugun bezala, gaixotzen bada, enfin, gaixotuta dago, enfin, desagertzeko zorien jartzen bada, orduan eta justifikazio arrazi gutxiago izango degula sistema ekonomiko guzti hau defendatzeko, justifikatzeko inon aurrean, zeren eta aipatu ditudan testu eta hoietan, badirudi, adierazpen horiek egiten direla, erasotzaileei erantzuteko, kanpoko kontrako indarrei erantzuteko. Beraz, justifikazio horrek, benetan justifikazio izaten jarretu behar badu, deno konturatu behar dugu, ez bakarrik euskaldunok eta konbentzituenok, deno hemen geran bizi geran guztiok eta kontzertuari eutxi nahi dioten guztiek, horrek ere beren erantzunkizuna dutela hemen, bai enpresaburuek, bai herritarrek, oroar, bai erdaldunek, zeren eta kontzertuaz espada justifikatzen, arrazo historikoen gatik edo, eta beraik ere galtzen hasiko dira, danok hasiko gara galtzen. Nolabait ikuspegi, hau jakina behar bada ez du balio herritar guztientzat, planteamentu honek, baina bai behar bada dena parametro ekonomikoetan, edo neurgarrietan, edo bizikalitate haren aldetik eta ikusten duten entzat, ez dakit. Bueno, hori da. Bai, horri gehituko nioke, oza, nola justifikatu, ni ados nago planteamenduarekin, hau da, politika berri bat eskatzen badugu, ez da, ez aio soilik erakundeari eskatu behar, gizarte osoari eskatu behar zaio, eta gizarteak bere egin behar du eskakizuna bezala, politikak ez du egingo, hori ala da. Baina, kanpora begiratzen badugu, beste herrialde batzuetan egiten ari diren, eta bar, nola justifikatzen du Espainiak etorkinei gaztelaniazko esamina egitea? Nola justifikatzen du Frantziak, Erresuma Batuak eta Alemaniak? Nola justifikatzen du Europak? Europako telebista guztiek eman behar dutela portzentaje bat Europako produkzioekin? Nola justifikatzen du? Nola justifikatzen dute Estatu Batuek izugarrizko harresi bat egitea Mexikon? Nago ziur langilei, hau da, lan eskuari edo kulturari ezia ipintzeko, nola justifikatzen du
Pues herrialde horiek denak ari dira justifikatzen. Eta hemen batzutan ibiltzen zait, gu eskarela horren ausartak. Osa minimo batzu justifikatzeko. Gizarte bezala ari naiz, eh? Hemen batzuetan, ez da, konplexu lotxa edo nola ari garen. UNESCOak onartu zuen 2005ean kultur diversitatearen adierazpena, eta UNESCO zeuden herrialde guztiek onartu zuten hori. Baina, ez da, gero kapazak izan garen, jadanik munduan dagoan justifikazio oinarri hori gure alde jartzeko. Eta gero dago diruaren kontua, horrek beharko du gero dirua. Jaurlaritzak 2003-2013 arte 2000 milioi euro gastatu zituen euskararen suspertzen. Eskola sistema euskalduntzen, nagusien euskalduntze prozesuan, komunikabidetan, kultur laguntzetan eta 2000 milioi euro. Lenguan ikusi genuen Bizkaiko diputatu nagusiak iragarriz luzatuko dugu supersurra, egingo dugu tunel bat Portugaletetik Getxora, 600 milioi balio du horrek, ordaindu egin uste dut. Ez dakit, nik uste dut, horre gauza batzu mugitu behar direla. Zeri eman behar diogu garrantzia gaur egun. Nahi dugu bihar etzi herri bat izaten jarraitu, edo ez. Eta nik uste justifikatzeko oinarriak badaudela, ez dugu ezer asmatu behar. Bakarrik kanpoan egiten dana hartu gure egin eta gure diskursoan txertatu gizartean, nik uste hori nahikoa litzatekeela azteko bedere. Bueno, mentxe utziko dugu, kafe ordua iritsi da, eta beraz hor kanpoan presti izango da, eta 11 aterritan mahai inguruari ekingo diogu.